Izeba txikia. Xabierren zainago. Egunero, esnatzen naizenean, lehioko kortinak zabaltzen ditut, eta buru ateratzen dut kanpora. Edo nor pentsatuko luke eguraldia eskeskatzen naizela, baina niri bosta xola zaite uria eguzkia izan. Niri geranioa ikusi nahi dut. Geranio ederra da, potixak emandakoa. Xabierren etorreraz abisatu behar didana. Potixa noiz benkatxera tortzen den amaren izeba dugu. Baserrian bizi da eta hango barazki asko ekartzen digu, azokan salgai jarri baino lehen. Bizitzaz asko daki potixak, etorkizuna asmatu egiten du eta. Laizter iloba bat izango duzu, esan zidan bat batean. Amak baserritik ekarritakoak hartzen zizkion bitartean, pospozik. Ixo, emakumea ez esan horrelakorik. Eta ni harrituta gelditu nintzen, ama jarri zuen arpegiaren gatik. Baina esan dizuedan bezala, potixak gero asmatzen du. Handik aste bete batera, algara eta txalo batzuek esnatu ninduten. Begiak erdi ertxirik, ama eta maite ikusi nituen nire ohe onduan. Ze gertatzen da? Maitek aurpegi arraroa zuen, irribarre bat zabaltzen zitzaion belarri batetik bestera. Amak besarkatu egin ninduen eta oso gauza pitxia esan zuen. Guztiz arrotza egin zitzaidana. Izeba izango zarela, maitia, izeba. Izeba, ni izeba. Maitek niri begira jarraitzen zuen, lelo arpegiarekin ezer esan gabe, bere eskontz argazkiko irribarre inozo berberarekin. Maitek ahortxo bat ekarri behar duela. Zuk?